Etorrenat. Nun gaude? Nun gaude? San Juanen. San Juanen, Gaztelu Batxeko Donienen. Bai, eta hemen ze ospatzen da gaur? San Juan. San Juan eguna, eta zien barrutzue, parranda asko? Bai, eta goraino ego hartzue? Araño? Zemat eskailera daude, baldakizue? Iruro eskailera? Nek hartu zela mar, bale. Venga, No era da San Juan. San Juan no era da. Izan da bakiukua. Izan da bakiukua. Zer? Lago Bizkaia urrebeiko traineruna, Hau zera, kortari emateko? Kontari popatik emoteko. Bale. Zuk esan bizukun gizen haupa bou, Haupa, bou. Bou Bizkaia. Vale, bou Bizkaia, ok. Eizo, ni pañuelo onartu bai, bou Bizkaia, haupa bou Bizkaia, bermeo. Bou Bizkaia nungu da. Galdera nik egiten diot, nahiz neekin jogatu eta bide nabar sosa batzuk irabazi? Zuk eman diazu pañulua, eta nek eurak emango dizkizut, gauzak ondo egiten badituzu bintzat. Baina bai. Ok, haupa Urdaibai. Haupa bou, venga, mikro eta barrura. Bueno, bardon bost baiet. Bai. Venga, jarri hemen txezkerrian. Galderak eta ez irakurtzeko, baz, pare eta lehenbiziko, izena. Aitzol. Aitzol, nunga zeren bakiz, bermeo. Oizte galdutu barrikan. Bou. Bai, ez, bou ez. Da noena da San Juan. San Juan. Bermeo tarrena. Bai. Bai. Oi, ala entzutuz gaur, bai. Da izaro be bai, Bueno, presaltza daude. Bai. Denbora, nola ditzen zaio, X edo isa izpien bitartez egiten diren gorputz barruko argazkiei. Rayos X edo zaten dena. Isa izpiei. Nola ditzen zaio horri? Galdetu. Radiografizi. Zelan? Radiografizi. X espiak. Ez, X izpiak erabiltzen dira, ezurra puskatzen denian edo nun ikusten da hori. Radiografize. Bai, radiografia, bai, denbora. Jode, olako laguntzarekin, redios. A ver, eskamen zure euskera eta nire euskera ez da berdina, Bueno, lasai. Baina, bueno, harira, zuk esan duzu erradiografia, eta erantzun zuzena, oso ondo, euro. Oso ondo, jak? Bueno, zara gaizki hasi. Bueno, 37 segundo. Denbora, zein da kuku zigandaren jaiotzi izena. Venga, hain galdetu nahi zuna. Jose Ángel Ziganda. Seguro? Bai. Denbora. 46 segundo besteik ez. Orduan, arraunian aditua eta futbolean ere bai. Orduan, zigandaren jaiotzi izena, seguro alda, Jose Ángel? Jose Ángel Ziganda. Jose Ángel o Jose Ángel? Jose Ángel. Jose Ángel. Bai. Basutera, hola! Jose Ángel duta izera. Bueno, hementxe sekretariak, ez zara kejatuko? Ez. Haizue, baina diruri gordetero batera hortxen, Momentuz, berrego euro. Gero entregain biduz, Eta 46 segundo besteik ez. Bueno, oso ondo. Adi. A ver, adi, Denbora. Adi da nola. Zein herrita jaiozen Carlos Arriñano? Zein herrita jaiozen Carlos Arriñano? Zarauz. Seguro? Bai. Bai. Denbora. 52 segundo. Eta Carlos Arriñano, zarauztarra ote da? Uste baiet. Bai. Bai. Zarauz. Zarauz, ondo, zuzen. Txoin. Beasain, oda, Beasain. Jaioa egia da. Jaioa Beasainen, oso ondo. Eskerrik asko, Gara, hau da ez lehiritzagetik. 20 euro. Eta erabilitzeko denbora 52 segundo. Bea, guazen kanpara poliki. Bueno, orduan bermeotarra, eta lanian eta zeitzen zea? Nik arrendegi betakot. Arreindegia? Bueno, kostan eta mintzat ondo. Bueno, hemen dale eta dale apurtxu be. Eta krisen abitzen alda edo? Bai, krisian nik uste dute danatan bai. Bueno, a ber, jarrai ezagun. Denbora, zein da Jose Miguel Iztueta bertsolariaren ez izena? Jose Miguel Iztueta. Jose Miguel Iztueta. Bertsolariaren ez izena? Bai, eta bestela muitu. Tapa, galdetu. Goian, bian, Jose Miguel Iztueta, bertsolarize. Laskau txiki. Bai, baina seguro? Bai, laskau txiki. Denbora. Orduan, beretaz fio. Bai, Bai, orduan zure ustez Jose Miguel Iztueta laskau txiki da. Bai. Bai, oso ondo, laskau txiki zen. Oso ondo. Gabazen bera. Venga, bertxe 2 euro, oso ondo. Aitzol. Bai. Hau espektazioa sortu duzuna, beira. Iepa, kaixo, Atxaldeon. Bai. Joder. Bai. Bai, horrengo galdera, denbora. Zein harrema motak lotuta zeuden Goenkaleko Maria Luisa eta Jose Mari. Zelan, Zein harrema
harreman motak, zein harreman motak lotuta. Julian, lasa, Bai? ez dut lertzen. Ez que txatu lertzen. Lotuta zeuden, Goenkaleko Maria Luis eta Jose Mari. Senar emazteak. Bai? Bai, argi, para. Denbora. Ni nahi dut alik eta azkarren denbora zagortzeko. Ez dut lertzen, Julian. Julian. Orden nengo iztot poliki. Bai. Ez eta denbora gortu. Bai, Ez que guztia 10 minutu. Bai, senar arrebak. Oh. Zela esan du? Senar emaztea, Senar emaztea. Bueno, ordo zure ustez Goenkaleko Maria Luis eta Jose Senar Mari. emaztea, bai. Senar emaztea Senar ziren. emaztea, bai. Ba, nega errango iztot. Bai, oso ondo. Bai, Julian. Venga, a ver, bertze bai euro. Bueno, zenbat diru momentuz? 60. Vale, 60 euro eta erailetako denbora, minutu bat eta 33 segundo. Oso ondo. Eta bazen pixkat bera. Venga, a ver, kantuz hemen jendia harrapatu gabe. Olako segidorerik ezukin inone. Bai, ez dakiz zer duzun, baina bai, arrakasta itzela. Zuk asko bidaiatu alduzu, mundutik edo. Bueno, apurtxu, donai Kanadan onai, Italian bebai. Pues a ver, ja hemen izan duzaren. Denbora, zein da Norvegiako santu zaindaria? Norvegiako santu zaindaria. Muitu, venga, azkar, venga. Norvegiako Hartu santu traineru zaindaria. Noruegako, ez? Hostia, ese bat más difícil que no. Noruegako santuen ordan, ez? Noruegako santue. Noruegako santue. San Ignacio Loyola, Noruegako usta esango da. Noruega, joder, Loyola. Noruegako santue. San Nicolás. Noruegako santue. Ei, galdera bat, Noruegako santuak izun ordan? Noruegako santue? Ez. Noruegako santue, ez. Noruegako santue? Joder, Noruega no sería ez dakizu ya? Noruegako santue. Noruegako santue? Noruegako santue. Santo de Noruega. Santo de Noruega. Olaf. Hemetxator, epa. Olaf. Quieto, denbora. Quieto. Hori sarrera, gainera. Urdaibai, vamos a por todas este año, Somos la hostia. Kortaria urten egurra, bai egurra, Utzi korta lasai. A ver, nola da? Olaf anda santuri. Olaf. Edo San Olaf. Olaf. Oso ondo, bertzeo bai euro. San Olaf. Noreago santu zaindaria. Venga, bertzeo bai euro. Alare. Joder. Bai. Bueno, fiera, denbora. Nola ditzen zen Herman Melvillek 1851an argitaratu zuen itsasoko abentura novela. Paso. Galdotu bestela hortik? Paso. Bai, paso. Denbora. Ekarri 20 euro. Ekarri 20 euro, no, 20 euro. Bueno, a ver, galdera. Entzuna alduzu galdera? Bai, paso. Zuzea, arrainak ezazeltzen dituzu. Zuk esan bazun lehenko galdera be hori, ni paso esango zagote. Joseba. Joder, hori ez da... Zupak izuri erantzuna? Jau izo horrexa da. Bai? Bira, galdera, entzun ondo. Nola deitzen zen Herman Melvillek 1851an argitaratu zuen itsasoko abentura novela. Galdetu zuk, da ez pasu ekarten 10 persona, Zelan? Moby Dick! Hori buru argia da hori, Bermeoko buru argia da hori, Bermeoko buru argia. Galdetu. Bermeoko buru argia, bakizun ordo hori? Takit, baina... Nerea naia. Aztea naia da, pues mira, etzen ulurrutxi, Bueno, 1 minuto eta 26 segundo, venga. 1 minuto 26, bainikan bago denbora. Eta egun ezagun, aitzol korrikalari. Yari danok adi, Aloro, a ver, venga, hau jakingo duzu baina bai. Denbora, zein hiriburutan dago Arrotxapea izeneko auzoa? Iruña. Bai? Para, harina hau,
eres igual que corta, estás Bueno, ya cortando está. todo el No, rato. no, no. No, bai. Korta bezala zehaztu. Iruña, Denbora guztian protesta egiten. Iruña, Eta- segundo eta- bijandaz tú. Bai, Iruña, segundo bijandaz tú, A joder. ver. Bueno, arrotxapia iruñen dago. Bai, argi. Seguro, argi eta garbi. Irurogei eutxa, venga. Zuzen, iruñen dago eta, zuzen, Kalo, ondo. Neskari. Hola, zenbat diru sekretaria? 80 €, ondo, eta 3 eta 32 segundo. 3 eta 32, ondo aizea. Bueno, bai. Ondo aizea. Bagoazen pixka berago, venga. Gafak hartu que ya me estoy poniendo nerviosito. Venga, a ver. Zu urduri, lasai gustatzen jut eta. Bueno, bai, larri jando Bai. da, a ver, ez dut esperat esan olako programa bat, hola. Baina, etzen no espero, barruan zaude eta zer moduz. Ongi, ni beti ongi, Ondo, ez? Bai, Lasai. Claro, Nik ez dago arazorik, Denbora, ze abeslari ezagunek antzestu zuen Eva Peron 1986ko Evita pelikulan. Ze abeslari ezagunek antzestu zuen Eva Peron. Listo. Madonna. Bai? Bai, Madonna, bai. Denbora. A ber, Madonna. zertan geratu gara? Hoi da, bera jun bar da gara. Eta nik figurua daukat, Eta belarria ona. Eta belarri ona ere. Julian, da zuzer da... Nik erentzun dut hemen erantzuna. Bai, Julian, bai, zuzer da... Ahí zaila korta bezala trepak iten. Me cago en la ley. Korta bezala. Berniotarrak erero. Cago en la mar. Bueno, Madonna diozu. Madonna. Baki zer deusen Euskal Herri zen? Zer. Giputxek, Bizkaitzarrak, Arabatarrak, Naparrak eta horre dana, da Berniotarrak. Bai, aparte. Eta ni Berniotarra nahi. Bueno, oso ondo. Hori oso ondo eta erantzuna zuzena, oso ondo. Madonna izan duzen. Venga, hartzen bai euro. Dau diru due, pasur da, bai. Bai. Bueno, iru eta berroita zortzi. Bona, bai, kon ezagon. No, Denbora, para peña no. zein edari mota da Maria Luisa. Edo Yerba Luisa. Zein edari mota da Maria Luisa edo Yerba Luisa. Muitu. Paso. Bai, seguro, denbora. Paso. Bai. A ver, Maria Luisa. Benkalen bazen ba Maria Luisa bat. Bai, nik Edaria. erangitzitzen dut. Bai, honek gaina ez dauka alkoholik. Ez. Maria Luisa bai zer den? Ez. Eta Bermion ere bai, Zer. Infusioa. Bai, Infusio, bat eta iru. Ez da esaten bat bita hiru, esaten da bai. Bai, 20 euro bat Ez dut entzuten, Bai, nik entzuten hori nahi du banda. Amigo, bueno, 4 minutu. Bai, venga. Eta diru zenbat, a ber, kontablean hon Hau dago. zer da, Iruro bai. geratzen da Bai, bukatzeko? bai, minutu bat falta da bukatzeko denbora. Eta momentuz 60 euro. Bueno, ez da baizki. Gitxi. Lau, bai. Lau biderogei, 80 euro. Bueno, ez da baizki. Denbora, nola ditzen zaio borroka arteak eta dantzan hasten dituen brasildar adierazpen artistikoari. Capoeira, Bai. para, joder. Eres más corta que corta. Para, baina nondik bota dizut erantzuna. Ni laguntzaietako tezamen, Ba, baina bian bertzuarat. Bian bertzuarat. Bai, hau inzuta. Ez, hori da txikito la calzada. Ez. Nola da txikito la calzada, no da? Nik entekin txikito la kalzada hori. Bai, zer utzi undamen. Ras. Bueno, capoeira. Bai, oso, zuze, capoeira da. Venga, bertze bai euro, ja, gementxe. 100 euro, 90. Bainikan, 50 segundo. Eta itzol, ondo aizea. Egon. Anai, etorri epaki txuteko. Zer nahi zuen, laguntza jo albanoki. Zegoele, Bueno, denbora, nola ditzen zen ilunbe izan aurretik Donostiako zezen plaza? Nola ditzen zen ilunbe izan aurretik Donostiako zezen plaza? Paso. Seguro? Bai. Joder, metiketara denbora Bai, asko dauda. denbora. Paso, venga, 20 euro. Hemendik ez duzu galdetu ba? Ez dau, asau dau. Bakizu pasatzen, Julian? Zer? Galdetxeko asau dau, saber. Bai. Da, zu espabiago izala da nube, bai. Bakizu pasatzen. Gero tarantxau da ustazu da gente, gero tarantxau dau. Bueno, erantzun Bai, zuzena. baguzen gorantxau Bai, betu hau. ez zonaz, euskal laguntza izateko. Bueno, baina baizu nola zen, ilunbe izan aurretik. Ez. Txofre. Txofre, bai. Txofre. Gogoratzen zen, Claro, etxan hain zaila, Vamos a ver, da, momento... Bai. Bai, gogoratzen Bueno, zen, lasai, ez dago la frisarik, lasai. Lauta baita bi.
Lauta hogeita bi. Lauta hogeita bi. Bai, oainekan... Hogeita mazortzi segundo. Hoixen. Oainekan badago itiko, Oainekan badago. Ez, badago. Ja, bai, Para bat itik aukera. Bai, pasada, ameteketara juen... Lau segundo. Ez dau, Ja, etorrean 8 segundo. Venga, zeuke esetxe, lau segundo. Neska, Laro gehi euro. Bai, iru segundotane. Bai. Ei, kamaraz. Demora, ze urtetan irabazi zuen Masielek Eurovision txapelketa. 76. Seguro? Seguro? Hostia, ya está. 68, 68, para. Demora. 68, bai. Eta euskeraz nola da 68. Eta sortzi. Bai, eta lesakan 68. Nik ez da lesakan, bai, bermion, 68. Bai, eta kanta nola zen? Kanta nola zen? Kanta zen. La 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 Zuzena, oso ondo, 78an izan duzen, oso ondo. Jaka, bertze bai euro. Bueno, zenbat, 100 euro. Bueno, 100 euro. Eta 21 segundo faltan. 21 segundo faltan. Ondo zoaz, Aitzol, oso ondo. Bueno, animaliak eta kontrolatzen adituzu. Lau patako animalik daula, Bai, ezta? Bueno, apurtxu ez, bai. Apurtxoa, bai, ikutezako. Bueno, arrainak eta kontrolatzen dituzu. Bai, arrainak ez dira laua. Hori da. Baina, bueno, denbora, ze herrialdetakoa da jatorriz Rottweiler txakur arraza. Rottweiler txakur arraza, ze herrialdetakoa. Denbora. Suiza. Bueno, esango izot, lehenbiziko da erantzuna eta gero denbora geratu. Zeia behin denbora geratuta, erantzunak ez du belillo. Esantza, Suiza. Esan duzu, entzun duzu, ez da, lehenbiziko erantzuna eta gero erlojoa geratu. Ze behin ja erlojoa geratzen dudanean, ja erantzunak ez du belillo. Hala ere, zu gerran duzu Suiza eta Rottweilerra Alemana da. Alemania zen erantzun zuena, beraz. Bueno, bai euro. Bai. Urdai bai, olea. Ez da gire nire Patrikara bai bintzat. Nire Patrikara bai. Ez da bardina. Bueno, a ver, lauta beroita bederatzi. Ordon, 11 segundo besterik ez. Bueno. 20 euro, bai ala bai irabazi barrik uzu. A ver. Bueno. Venga, erresa bat. Bueno, euskaltzalea altzeazu. Bai, amorratua. Nabai da, euskaltzalea bai, ezta? Bermiotar bateri galdetzen zure. Vale, bai, eta asko euskararen inguruan eta... Herribet badago euskaldune dana, bermio da, Bueno, baina euskalduna izan bai, eta gero ondokoak babestu. Bermio bakizu zer da, Baina ondokoak babestu. Babestuta dana, Bai, a ber, zintzen urte honetan. Denbora, nun ospatu zen 2000ko kilometroak. A ber, nun? 2000koak. 2000koak. A ber, nun ospatu zintzen. Para. Erantzuna edo para? Para. Pues ya, esto balillo. Joder, euskaldune, joder. A ber, kilometroak nun ospatzen da, lehenbiziko gauza. Kilometroak besta nun ospatzen da. Gipuzkoan, joder, Oso ondo. Julian. Vale, eta 2000 urtean, 2000 urtean nun ospatu zen. Ni hoi hartzunen honen hauntzek 18 urte, bai, eske 2000 urtean ez da, eske bako zer pasatzen da, Julian, bitu. Txoin. Azpeitian. Venga, 20 euro Patrikara. Bitu, baki zer pasatzen da, bitu. Nik oraino 20 euro mongotxa, bai, berak errestu paten dau. Da bera deño dana euskaldunea, la nupe bere galdetuko txada, ikusko hau zelan ez dakitzen. Apa, Hola, eskerrik asko, A ver, zenbat diru? 80? 60. Bueno, 60 euro. Bueno, erran behar dago, 4 minuto eta 57 segundo. Guztia 5 minuto, baina ja 3 segundotan ez du denborek ematen, beraz, bukatzutzat emanen dio, bale? Ordon, txoin, momentuz. 60 euro, bueno, txaloto 60 euro, ez da gaizki. Eta arraindegian 60 euro irabazteko, bueno, arrain batzu saldu behar dira. Bueno, igual zure produktu da oso garestia, ez dakit. Igual ez da hainbeste saldu behar, baina... Saldu behar da asko landu behar, dena, gente danales... Bueno, hemen dirua erraz irabazi duzu. Ez, errez ez duten, ebaz, Ondo pasa duzu? Aparte da, diro bat, herriko arrauntaldearen txako. Emateko, ondo. Mira, gustura egin du. Mira, Bou Bizkaia lagundu nahi baldin baduzu, gehiago bainikan, lortzen aldituzu 120 euro. Vale. Hau da, 60 bider bi, bai. Bikoitza, baina dena galtzeko arrizko ere. Bai. Eta bikoitza, ala ezerrez. Ez. Nola? Ez duzu jugatu behar?
Ez duzu jokatu behar? Bo, hau Bermeotarra, Bou Bizkaia. Bueno, Julian, zu mucho, orain ni zuri 60, da gero nik zuri galdera bat 200 baietxela ez. Ja, baina, zini Lezakako kakatia. Lezakako kakatia. Baiala ez proba. Ni bai da zu ere bai. Eta dirua danok bourentzako. Ni ez galderak itxen. Baiala ez. Nik ez. Ordo, seguro? Ez. Bueno, Aitzolek, 300 euro eraman ditu oso ondo. Sí, Aitzol, fiera. Venga, hartu golexe. Bueno. Etorri Bermeo da, egun batean. Bai. Izan du gara programa nekin. Izan du gara programa nekin. Izan du gara.